Gazte Topaketak 5 urte daramagu ja antolatzen. Lehenengo topaketak pixka bat etorri zen gazte mugimenduaz aparte, Antsoaingo gazteon artean ez ginela ezagutzen. Urteak aurrera egin ahala, edukia eta helburuak pixka bat haratago joatea ahalbidetu du, eta aurtengo helburu nagusia gure arteko harremanak sendotzea aparte, sartu berri den jende guztiaren formakuntza eta gai berriak lantzea izango da batez ere. Eta aurten guneka egongo gara herrian zehar, eta 4 gune izango ditugu nagusi. Bat izango da ikasleen gunea, bestea bizitzak erdigunean gunea landuko ditugula LGTB gaia, feminismoa eta antiespezismoa. Gero, gazte prekarioen gunea izango dugu, zeinetan gazteok sufritzen dugun prekarietatea landuko dugun, eta azkenik bai aisialdirako zuzenduta egongo den gunea, ikastolan egongo dena, eta aurten berriz ere, lehenengo, 2. eta 3. topaketetan bezala, bueltatuko gara ikastolara, hor akanpalekoa izango dugu, eta ordu gehien pasako ditugun gunea izango da. Orokorrean topaketak gazte mugimendurako inflexio puntua da, eta pixka bat kurtso osoan zehar eramango duen dinamikaren indarrartzea edo eragilea da. Beti sortzen da giro oso on bat, zeinetan Antsoaingo gazte asko elkartzen garen eta gure harremanak sendotzen ditugu, orduan sortzen da giro oso polit bat eta oso sanoa. Eta orduan jendea ateratzen da nahiko pozik eta batez ere gazte mugimendua indartsua ateratzen da inpuntu flexio bat izaten delako. Osasun onarekin gaude, egia esan. Orain gaude banatuta lantaldeka, eta lantzen dugu bai antiespezismoa, LGTB, feminismo, eta aisialdi lantaldea dugu, aisialdi eta ikasle mugimendua dago. Eta nahiko potentziala dugu, jende nahiko txo gaude, eta hori aurten topaketa hauekin nahi duguna da hori indartzea eta finkatzea, eta aurrera begira pausoak ematea. Eta nabaritzen da pila bat, egiten ditugun erlazioak eta ditugu denbora asko dira lau egun, orduan nabaritzen da. Eta urte osoan zehar, azkenean badago jendea etortzen dena, agian ez dagoela gazte mugimenduan integraturik guztiz, baina etortzen direla txoko gorrira faltzera, sin más, espazioa konpartitzeko eta egotearen. Herrigunearen proiektua lehenengo topaketetatik sortzen da. Lehenengo topaketetan pixka bat egiten da gazteriaren analizia eta hortik gure proiektua garatzeko lokal baten beharra sortzen da. Herriaren diagnostiko bat egin genuen eta proiektu oso bat egin ondoren Txokogorri herrigunea lortzea lortu genuen, baina. Eta horren barruan eztabaida eman zen gaztetxe edo herrigunea izatea eta Antsoaingo gazte mugimendua oso argi izan zuen hasieratik eta egun 5 kolektibo gaude bertan lanean. Proiektu gisa gazte mugimenduari indar pila bat eman dio, bai gazte mugimenduak bertan lan egiteko tresna erabiltzen duelako, baita bertan gure proiektu propioak garatzeko aukera gehiago genituelako. Azkenean, adibidez, talde feministak edo talde antiespezistak gure proiektuak Txokogorriren barruan garatzen ditugu. Aurtengo udara begira, adibidez, talde antiespezistak bazkaltzeko jantoki bat sortu nahi du Txokogorri barruan, edo Lamara feministak bertan egiten ditugu formakuntzak eta hori. Herramienta gisa, bai proiektu gisa, superpotoloa den zerbaita. Aparte, Txokogorri bezala bere proiektu propioak ditu, nahiz eta kolektiboak gauden elkarlanean aritzen gara. Eta liburutegi proiektu bat daukagu, baita kontzertuak egiten ditugu uda guztian, eta azkenean herriari bizia ematen dio. Alternatibak eskaintzeko gunea da azkenean.